Belenen jaio zen, Judako lurretan, Herodes erregearen garaian. Egun batean, ekialdeko mago batzuk heldu ziren Jerusalemera. Herodes erregeak dei egin zien beregana etortzeko. Eta aurrean zituela, magoek honela galdetu zioten. Non dago jaio berri den juduen erregea? Bere iztarra ikusi dugu ekialdean. Eta haren atzetik gatoz, umea adoratzera. Opari batzu ekarri dikiogu, errege orok behar duen bezala. Nor da juduen errege, esaten dioten ume hori? Nor da? Nor da juduen errege esaten dioten horri? Xilik, emakume. Eta esagazue, non jaioko da? Hori da, non jaioko da juduen errege hori? Jakintzu eta eskribak bildu, eta eztabaida luze baten ondoren... Hori posi. Jauna, badirudi umea dagoeneko jaio dela Judako Belenen. Izan ere, profetak horixi idatzi zuen. Eta zu Belen, Judako lurretan eta Judako hirietan txikiena. Zure baitatik sortuko delako nire herria. Israel, gidatuko duen buruzaia. Orduan, Herodesek magoei esan zien. Nire jakintxu eta eskribek diotenez, aurrori dagoeneko jaio da, Judako Belenen. Zoazte, zoazte ara, eta aurrori buruzko kontuak argitu. Alde egin zuten Herodesen jauregitik, eta Belenerantz zabiatu ziren, izarrak erakusten zien bidea segituz. Ongi etorria ematen dizue.
Badakin, bertako gure gaur guztiak oso ondo portatu direlako, gaur, lehar asko izango dezutela, zuhorako, etxe guztietan. Zorriz Katien, de parte de toda la ciudadanía, este año, por datos, tener ánimo, intensidad y sobre todo trabajo para todos. Una situación complicada, lo que tenemos entre todos, sacaremos adelante. Sin más, hoy es cambio de la era, que hace bien poco, que nos ha ayudado a todos, que la esperanza nos guíe y que todos sepamos trabajar con inteligencia. Badakit, gauza asko eskatu dizkidazuela. Eta bihar, hobeti jaikitzen zaretenean, eskutulako opari dezuete jasoko dituzue. Seguru asko, faltako eta zerbait, baina egon lasai. Zer ez ziurrenik, urtean zer opariko dizue falta den hori guraso. Gurasoei berriz, esperantza eta ilusio pixkat utziko dizue. Orain arte izan dugun ongizatea izan dezagun berriro ere. Ez naiz gehiago luzatuko. Gogoratu, urtean zehar gure artetik joan diren familiako ez eta lagunez. Eta besterik gabe, gogoratu noiz joan behar duzuela ohera. Eta hori esan da, agurtzen da, zure errege mentxo. Mis queridos niños de Zumárraga, ya estamos aquí un año más para saludaros y disfrutar con vosotros de estos últimos días de Navidad. Sé que me habéis pedido muchas cosas y que mañana, cuando os levantéis de la cama, tendréis bastantes cosas de las que habéis pedido. Seguramente os faltará alguna cosa. No os preocupéis, que durante el año seguramente los aitachos os regalarán lo que os falta. Neska guti maitea. Aurtengoan ere opariz beteta etorri gara ekialdetik zuen gana, Zumarra gara, zuei bizita egitera. Badakigu garaien gorra direna zutako askoren gurasontzat, baina gu errege magoa gara. Eta zaiatu gara hainbesteko iluzioarekin espero dituzuen opari guzti horiek zuen gana iritsi daitezen. Apenas más que tenemos